joaten gara plazara hiru eskola eta abesten dugu hiru abesti eta bertsoak eta eslogan. Malala, Rosa Parks eta Berta Cáceres. Malala, Rigoberta Menchú, Nelson Mandela, Rosa Parks eta Berta Cáceres. Berta Cáceres, Rosa Parks eta Malala. Egoak ebaki Oso garrantzitsuak izan ziren. Eta duela urte asko izelako gandu. Eta ere lantzen dugu pertsonai bat, Euten eta dela Berta Cáceres. Eta, zaitu diagute zergatik zioten edo, zergatik hain garrantzitsua zen. zen ez Neskar bat, ekologistas eta Hondurasen bizi zela eta indigena zela. baina nonen Borrokatuak Ama lurraren gatik. Bera borrokatu zuen indigenen lurraz legislatzeko eta hori zen kentzen zioten jaibidez lurraldeak egiten baso militarrak eta fabrikak hartzen zituen ura eta borrokatu egiten zuen marka batzuek ez suntzitzeko gauzak eta egiten zuen nola gobernuaren kontra. Esate batean. baina nonela Zegoeloetan eta inzutela tiro. Bai, sartu ziren bere etxera eta inzuten. Indigenen alde borrokatu zuelako hil zuten. zen gehiago txoria izan Deitzen duena da bera laba, deitzen dela bera bezala berta. Era laba bertak oraindik jarraitzen du defenditzen. Borrokatzen dute nola bera ama bezala. larararararararara Eziltzea. Besteei lagundu. Errespetua. Berdintasuna. Desberdintasuna. Denak ez garela berdinak. Batzuk beltzaranak eta beste batzuk txuriak, baina hori ez duela inporta. Zate respetatzeko pertsonei. Kulturen arteko desberdintasunak errespetatzea. Errespetua, eziltzea pertsonak, eta batean bizi behar dugula gauza txarrak ez gertatzeko. lara